probentzioa, eredu proaktibo honetan, hau da, krisialdira iritsi baino lehenago, zer landu beharko genuke, bai? Alde batetik, gela taldea ahaldundu egin behar dugu, bai? Taldekide sentitzen bagara, indarkeria ez da erabilikoa inbeste, bai? Autoestimua landu behar da, eta laguntasuna, bai? Benetan, taldea sentitzea, taldekide sentitzea, bai? Hori oso importantea da. Komunikazio aktiboa oso importantea da. Komunikazio falta dago asko askotan gatazken atzean. Errespetua. Niretzako beti hau esaten dut. Badago gauza bat negoziatu ezin dena, eta da errespetua. Errespetu faltak ezin dira onartu. Nola hitz egiten duten elkar ikasleen artean. Lehen hezkuntzan ere bai. Nik uste dut, interbenitu egin behar dugula. Niretzako ze hizkuntza erabiltzen duten. Hizkuntzatik egitera ez dago ezer. Ez dago ezer. Irutzen zait oso hizkuntza txarra erabiltzen dela, bai? Erabakiak hartu adostasunean. Ikasle guztien parte hartu eta berdintasunean. Nork hartzen du parte gehiago? Ikasle disruptiboak balin baditugu, edo jakoabide disruptiboak dituzten ikasleak balin baditugu, zeintzuk dira neskak edo mutilak? Edo zeintzuk dira gehien egiten dutenak? Nork hartzen du parte gehiago gelan? Benetan, nori ematen diogu hitza gehiago? Bueno, hori pentsatzekoa dago, bai? Baina erabakiak hartzeko nola egiten dugu, arauak nola kudeatzen ditugu oso importantea da, bai? Eta kooperazioa, lankidetza. Benetan lankidetzan ari bagara, baina benetako lankidetza baldin bada, askoz indarkeria gutxiago egongo da gure geletan. Askoz gutxiago egongo da. Hauek dira lau atal, prebentzioa eta eredu proaktibo batean lantzeko, bai?